Josu, preslanean hasteko. Bai, eta zuk esan da bezala, txipiroiak egingo dituzu, ezta? Bai. Hori da, beraz, osagaiak izango dizkizuet. Txipiroiak, patata, tipula, gatza, olibolioa, arraizalda eta ardu txuria. Osagaiak esan dizkizuet, beraz lanean hasteko prest. Hasiko gara tipulakin. Bai, tipulakin, hori da. Vale. Nola moztuko duzu, Juliana eran? Juliana. Hortxe. Bai, baina zua piztuko dugu. Zua piztu hori da. Bai. Olia botako dugu. Bota lasai. Hemen txipiroiak ikusten ditut, txipiroiak txibiak, hori da. Txibiak. Ondarri bikoak esan doian. Noski. Noski. Hau Juliana moztuko dugu, bale? Hori da, txipiroiak pelaio erara, horrek nahi du esan, txipiroiak tipulakin doa zela, ez da? Bai, tipulakin oso potxatuta. Oso potxatuta. Txipiroiak bertakoak dira da esan dezu, Hondarribikoak, baina urtean egile esan da, urte tristia izan da. Bai, izan da oso triste. Tximistalientzako oso urte tristia, ez da? Bai. Bai, oso gutxi, bai. Oberak nahi baino gutxi jo. Hori da, bai. Eguraldiak lagundu du. Eguraldi honak, eta hori bai, baina txibilak falta. Ez dira gertu. Ez dira gertu. Ez. Datorren urtian, urte bat flojo bat, eurren urtian hori da. Hori da, hau... Botako detor. Bai, botako zait. Eta hau zula zaian, eh? Zula zaian, gatza botain bar da orain. Bale, bota ba. Gatza... Eta hau utziko dugu 40 minuto. Para bera minutua, no? Bai, pixkaz, nastuaz, eta? Bai. Hola, hondo. Txipiroia garbitu dituzu. Eta tinta pentsatzen den naiz eta gaur erabilia ez, gordeko duzula, beste egun batean tinta egin berbarin bada, eta beti gordetzen, ez da? Berte kongelatu. Bai, txibi freskuen tinta oso goxu, oza, goxua ez, indarra hondikoa da. Originala da. Originala da. Bale, orduan orain, patatak inkunko berage. Bale? Bai, zugitu patatak. Hori da. Ezaten duzuena jatetxia taberna baita ere hor da, jaten ematen duzue, baina baita ere da taberna. Eta zu duela zenbat urte bertan lanien? Nik zei. Zei urte, hori da. Zei urte. Aurkezpenean, onda Fermin, da bera da zuzendari bezala, hori da, ez da? Eta zu, ba, laguntzaile berekin. Ondo, ondo. Eta gustora, aleko bolita, ondarri bila. Perfecto. Hori da. Gaur, gogoratu guztiei, aztelena dela, eta datorrela, atzo, asteburuan lana, tope egin zuten, eguraldia lagunduta. Tope. Inorrezan gelditu itxian, danak ertentzean kanpoa, kalea, eguraldi horrekin. Eta alare, itza eman zigun etorriko zela, eta hemen dau. Bai, bai. Venga, hombre, bai. Hori da, hori da. Bale, hau orduan, egin gugula, moztu hemen dikan, bai. Apoiatzeko. Apoiatzeko, hori da, abedia trukuak, patatak mozteko. Trukuak, ez mozteko, bale? Hori da, bai. Eta fin-fina, mozteko dugu. Eta zer egingo dituzu baitare, zartagi batean, ala labea zer erabiliko zu? Labean egingo bat dugu. Labea erabiliko zu, hau no. Hori da, mira, apoiatu. Hori da. Moste gordane konturatu zazte. Behatzak barrura hunz, zta? Barrura. Hori da. Katu bat bezala. Bai, bai. Gertu da. Bai, jarriko dugu. Hori zin zabaldu, ez da? Bai, zabaldu bain behar dire. Zu izatez ez da, ondarri gitarra? Bai, ondarri bikoa. Ondarri bikoa. Perigriki. Nola? Kon perigri. Ah, bai, eh? Bai. Ondo, abe, bak, esu, perigri eta ondarri gitarra finaria, bai, bai, bai. Hori da. Bale, ondo zabaldu. Hori da. Eta orain, tipul pizkat jarriko dugu. Tipula pizkat jarriko dugu, Juliana moztua. Bai, erki. Bale.
Bueno, hau listo. Vale, batzuk hori. Vale. Bai, tipo una pizka gaina jarri, hori da. Gaztere botako diozu hasieratik. Bai, orain. Bai. Arki da. Eta kubritu orain tipulakin. Vale, estali, hori da, eh? Estali. Estali pizka bat olioekin. Gatza. Gatza. Ardo txuri pizka bat. Ardo txuria. Hori da, pizka bat. Eta olioa. Ez kubritu, eh? Ez. Ez. Osa, ez talia, pixka tortula, hori, pixka ikusteko moguan, eh? Patata hura ateratzen du, orduan. Hori da, nahiko horrekin nahiko bai. Nahiko da. Eta arraizal da. Hori da, pixka bat. Listo, hau, martxa. Tipulare egiten. Egiten. Eta orain txipiroiak. Eta orain txipiroiak. Txipiroiak nola nahi dituzu egin? Plantxan. Plantxan, beraz, kanpoagoaz gaurko honetan. Giro ona, hartu, eta kanpa. Bihar ditugu olioa. Olioa, gatza. Olioa eta gatza, ezta? Bai. Hori da. Buelta matekoa. Hola xen. Etorri emendikan, emendikan. Guazen kanpoa. Guazen. Beira zedarki hemen txar. Bertan ez? Hori da. Berua da. Berua dago? Bai. Bale, prez. Bai. Olia botako dugu. Bai, hori da. Papertzu behar. Ahor lehen godezu pixka goxatu ez da, olio aleke. Bai. Hori da. Ondo? Bale. Eta orain bale? Botako dugu. Zuk ere garbitzen dezunean ez diozu ematen buelta azalari, eta? Ez. Nire, ez nire hola iso guztatzen, azalen bai kolore aldetikan eta zapor aldetikan, eta? Zapor aldetikan, hori da. Hori da. Berki ba. Eta zu badakizun nundi datorren pelaio erara egiteko, oza izena nundi datorren pelaio? Ez. Ez. Beti entzun izan dezuzuk, pelaio erara danien, dala, tipula potxatuta. Oso potxatuta. Hori da, eta egon nahi barien bada patata jarri, ez jarri, baina batitat tipulak indu lotura, ez da? Bai. Hori da. Gideak iten ez, oza, berzioak asko duten dira, ez? Baina pelaio zan gure herriko, ezak izan bat bere garaian, gaur egun ez daka jatetxia, baina bere garaian pelaio, oza, ez daten da, kasa de komida, oso, bueno, taberna, orain dela urte esente, eh? Ba, pelaio esan bertako nagusia, eta ba, txipiroiak jartzen zian, txipiroiak tintan, ba, tinta bat, ezta? Eta, bueno, esaten da, ba, beti aspertuta modu berdinien jaten da horrela, eta bere emazteak egin zion, egun horretan desberdin bezala, tipulakin. Eta oso gustora, ez? Eza, gustora, bueno, ba, plater bat deskubritu zuen bezalako sentsazio, ez? Eta, gero urte askoan egon zan, ba, bueno, izena, ezakitzen, mantendu, bueno, behin ben rekuperatu zuna izena berriz, eta izen eman zilona platera bezala, gero izan zen, zera, Kaiako Amona Maria, bai, berak rekuperatu zuen, ba, pelaio izenakin, modua, tipulakin egin da. Bai, historiak ala dio. Eta gure nola historia kontatu egiten dizkigu, ba, bueno, guk ere gero, zuei kontatu tartian dazkigunak, ezta? Bai. Ondo, ondo. Hori da, eta gaur egun oso ezaguna dan platera da. Bai. Zabaldu eta bai. Gida jarrak hori kontatzen dugu. Igual ondarri bitarrak kontatuko duzuega beste norra izala pelaio ez da, baina bueno. Beste bertsioa. Hori da, baina bueno, baten beste bertsioa baldin badaki idatzi guri lasai, badak izenoa, iradokizun eta txorienea bildua eitb.eus. Horra bialdu, beste bertsioa baldin badau. Hola xe. Eta ondarri bilan, ba bueno, gure moguan, getaian bezala, bazte burutan tope lana, ez da? Tope. Tope, atzo segun jendia, baina... Atzo, guraldi honakin, eh? Zenbat jende urreratzen den kostara, ez da? Bai. Hori da. Eguzkikin, denak. Eta, bueno, ez zan zer iso den, behin jatetxea bilatzen. Badao paseuan, paseo hori... Butroi paseo lekuan. Hori da, paseo, oza, nora, bai, butroi... Butroi paseo lekuan. Hori da, bai. Eta hortxien bertan. Bertan zaten nien barruan, hori bai, da, erritu aurrian, eta erritu bestaldea, dago endaia. Endaia. Aurrez aurrez ikusten da, eta bertan dago, zea, talasoterapia. Talasoterapia, Sergio Blanco. Hori da. Hori da.
Hori, ez da propaganda egitea batik gara, baina zer leku hona, ez da? Izan zera, inoiz bai. Izan zera, bai. Bai. Ila betero. Bai, juten bai. Zera, eh? Ila behin, eh? Bai. Hala, ze ondo zaitzen zean, eh? Horrela da. Horrela da, ez da? Hori da. Bueno, hau aterako dugu. Batea. Hola, xa. Hola, xa. Epa, bitxire daude. Bitxire daude, hori da. Bale. Habe, katzarra patutakoak izango dira, segurazki ez da. Bai. Gargo izin ez dut demora eman, akatzokoak. Bale, hauek barrura, katzarra erango ez barrura. Txaliko eta hau. Hori, txali eta guazen barrura. Barrura. Hori da. Listo, eira, tipulare. Bai. Zu bajoan utzi deu, oen pixket indargei emango diogu, hola? Ba, listo. Oida. Bale, orain platatxo bat. Platatxo bat nahi duzu? Txiki jau pixket handi jo. Hau, bertan. Hau ondo, ez da? Ba. Hori da. Bertan, txukoet, bale? Bai, hau izango da aurkeztuko platera. Bai. Hementxera aurkeztuko ditugu, ez da? Bai. Bale, modelo gustatzen zazu? Bai. Bai, ez da? Hementxen, hori da. Zerta. Bale, jarriko dugu lemizi patata. Ah, patatak. Atera berdira labekoak. Hain ikustet hau de listo dela, eh? Na. Kira. Listo, ez da? Zartu duzu nahi eman zuten hori, baina itxuraz baina ben. Onda, onda. Hau inak ez? Bai. Bale, orduan jarriko dugu... Azpikaldean. Azpikaldean. Hori da. Gero tipula. Tipula, bai. Karamelizatuta, posten duzuen. Bai, oso potxatuta inbar dago. Oso potxatuta, bai. Hori da. Gozo puntu hori emateko, ez da? Bai. Bai. Bueno, orduan horrela. Eta gero txipiroi hartuko dugu. Eta erditikan mostuko dugu. Dugu. Hora zen. Zilluan gutxi gura bera jartzen dituzu, hiru bat horrela, ez da? Hiru lau. Hiru lau. Bai. Neurrien arabera. Bai, neurrien. Hori da. Habe eta zebolita. Eta gero. Hau izaten da askotan errez eta tradizionala, baina gero toke modernua eman da. Toke modernua, hori da. Hori da. A ber, edu lan nahi. Hora, zen zuzen, urtsen. Aki. Bestea jarriko dugu. Bai, jarri, jarri. Hori da. Eta, horrela, gero, garruak. Hortzen, aldamenean. Aldamenean. Zegolita. Garbitu. Hori, garbitu. Garbitu. Hori da, bai. Eta, perejila. Perejila, bizka bat. Bai. Hori da, txasua eta lurra bat egiteko, ez da? Bai. Eta horrela jarriko dugu. Hau pixetan. Hau pixetan. Hau pixetan. Hau pixetan. Hau pixetan. Bai. Ze polita, eh? Eta, bai da zute gatza. Pelaio modernizatuta. Bai. Eta gatza, gatza larrila pixka bat. Bai, nahi bat duzute. Bai, hori da, bai. Gainetikan. Gainetikan. Eta. Horrela izango zen. Ze bolita, hasiera ona, eh? Itxuraz, dotore dotori eta jateko, nola ez. Ikusteko bezain polita eta goxua. Bagatoz, azken ikutuak ezan da. Tipula, juliana eran ebaki. Oliba oliotan zueztitu. Patata zuritu eta zatitu. Tipula, juliana eran ebaki. Gatza bota, ardo txuria gehitu. Arrain zalda ipini. Oliba olioa gehitu eta labean zartu. Txipiroiak plantxan egin. Osagaiak platereratu. Txipiroiak erditik ebaki, gatz lodia eta perrexila ipini, eta ezpeletako piperautzarekin apaindu. Josu, listo, daztatzeko prest.
Okay. Azken ikutua falta du? Bai, espereta botako behar dugu. Kolore pixiat emateko, ez da? Bai, eta indarra. Eta ikutua emateko, bai? Bai. Eta indarra, hori da. Eta indarra. Akutartzeko. Ze ondo, zitsura osua. Bale, eta azatzeko, hemen dikana, hori zen. Patata bizka, tipulare bai. Zuek txipiroia ditzen duzu, ez da? Bai. Guk, txibilak. Txibilak? Bai. Hori da, berri bakoitzak bere era, ez da? Bai. Tipula. Tipula ematen jo bere goxotasuna. Eta jo, txibila da behigertzen da, fresko-fresko da bela, eh? Plantxan buelta eta buelta egin da, bere tekstura bizka gorro horrekin, eh? Oso goxuak. Lehen da biziko platera egin dugu, bigarrena esan da bezala sorpresa izango da, baina sorpresa ona, sorpresak beti dia onak. Eta bitartean, bigarrengo platera iritsi baino lehen, gogoratu guztioi, telefono bitartez hor ikusten zuen lauki txiki horretan klikatu ezkeo zuzenian, QR izena du, eta bertan, osagaiak, ateako dira, ba, platera bakoitzak darama osagaiak. Eta gero, beste ordu batean ikusi nahi baren badezue, momentu honetan ezin dalako zuzenian ikusi, baik izue, txorien atarian, nahi eran zartu, eta ikusten dira, aste honetan egingo ditugun plater guztiak, eta baita ere aurreko astetakoak, ezta? Hori da, hori, nahi eran, eta nahi duzuen ordutan. Bagatoz bigarrengo platerakin.